urtero, bigarren hilabetearen, bigarren astearen, bigarren egunean, Internet seguruaren eguna ospatzen da mundu zeharreko hainbat herrialdeetan. 2016an teknikako IKT taldeak proposatu ziren lanbide heziketako ikastetxeei inkesta bat egitea pasaitzen erabilpenaz. Bai, irakaslei, bai, ikaslei zuzenduta. Hona hemen, ikasleen kasuan, egindako laburpena. 22 ikastetxe izan ziren parte hartu zutenak, eta 2254 ikasle. Honekin pentsatu ezakegu, emaitzen irakurketak, ematen duen informazioa, baliozkoa izan daitekela. Ideia bat egiteko gauzak nondik nora doazen. Bieren, gizonezkoak ziren, erdia, 20 eta 30 urte bitartekoak, eta 160 lehen mailakoak. Egin ziren galderak ziren pasaitzak sortzeari buruz. Bertan, egindako galderetan, galdetzen zanea izteiko hitzak erabiltzen diren, familiko edo maskoten izenak erabiltzen diren, zenbatekoa den pasaitzaren luzera, eta zenbateko karaktereak erabiltzen diren hortan. Digitoak, minuskula, maiuskulak edota karaktere bereziak. Maskota, familia, lagunen izenen kasuan, esan behar da porcentajea ondia dela alakoak erabiltzen dituena, 140 iristen da. Eta hiztegiko hitzen kasuan, 130. Honetan bakarri dugu gogoan izatea egiten hainbat filmetan nola egiten duten pasaitzak asmatzeko burukoei, familikoen argazia begiratuta eta bar. Pasaitzen luzera gehiengo batek 8tik gorako 8 karaktere baino luzeagoak erabiltzen ditu, 110 bakarrik erabiltzen ditu 8koak baino laburragoak. Alde horretan, pues, bueno, maitza ona dela pentsa dezakegu. Eta zenbat osagarri mota dute pasaitzek, hau da, ea duten digitoak, minuskula, maiuskulak eta karaktere bereziak. Hortan, ikus dezakegu, 140 bakar batek erabiltzen dula, hau da, edo bakarrik digitoak, bakarrik minuskulak edo bakarrik maiuskulak, praktika nahiko insegurua, eta bakarrik 111 erabiltzen ditu lau motako osagarriak. Hori izanik gomendatzen dena. Pasaitzak sortuta gero zaindu behar dira. Eta orduan horretan galderak zihoazen hiru bidetan. Lehenengoa, ea partekatzen dugun. Eta lautik hiruk zioten ez dutela inorekin partekatzen. Baina lauti batek bai egiten duela, beste pertsonekin partekatu. Arrazoiak ezberdinak izan daitezkeela. Pasaitz bera zerbitzu ezberdinetarako 10tik 7 egiten erabiltzen dute. Hau ere, praktika ez oso gomendagarria. Eta hirugarren galdera zihoan ea besteen ordenagailuan nabigatzailea, beste norbaiten ordenagailuan zerbait egiten dugunean ea nabigatzailea garbitzen dugun. Hau da, nik nire kontua irekitzen badet beste norbaitek utzitako ordenagailu batean, zer egiten dut bukaeran, garbitzen dut nabigatzailea, erabiltzen dut nabigazio anonimoa, edo ez. Eduki dezaket oso pasaitz segurua, baina norbaiten ordenagailuan kontua irekita uzten badut,
ez du ezertarako balio. Eta erdia baino gehiago ez du garbitzen nabigatzailea, uzten ditu arrastoak besteen ordenagailuetan. Gailuen babesari buruz bi atal bata poltsikoan daramagun gailua edo telefonoa eta bestea ekipo mai gaineko ekipo batean lanean gaudenean zer egiten dugu ekipoa uzten dugunean eta goazenean zerbait egitera, norbait egin hitz egitera, komunera, kafe bat hartzera, horietako gauzaren bat. Lautik batek, bere gailu eramangarriaren blokeo, erabiltzen duen blokeo sistema deslizatzea baino ez da. Horrek uzten du erabat arriskuan dispositiboa uzten badugu mai baten gainean, azten badugun nunbait hartzen duena oso modu errezean bertan ditugun kontutara eta gauzetara sartu ahal izango delako. Bakarrik erdia baino gutxiago erabiltzen du zenbakizko pina, klabe alfanumerikoa, atza estarna edo seguritate maila honetako bideak. Eta erdia baino gehiago deslizatzea eta patroia. Esan beharra dago patroia batzutan seguro izan daitekela, baina beste kasu batzuetan bat ere ez. Ordenagailua uzten dudanean blokeatzen dut, beti 10-tik 4. Baina erdia baino gehiago edo ez du inoiz blokeatzen edo batzuetan bakarrik. Horrekoan esan dakoa, oso pasait seguruak eukiditzakegu, baina dispositiboak irekita uzten baditugu datorren arentzat, arazo handiak eukiditzakegu. Pizkatareago joan gaitezke, erabiliz pasaitzak kudeatzeko aplikazioak edo bi urratxetako egiaztapen sistemak. Gero eta zerbitzu gehiago erabiltzen ditugu, gero eta pasaitz gehiago dugu, nola egin dezakegu gogoratzeko, ezberdinak izan behar baldin badute, pasaitzak kudeatzeko sistema bat erabiliz. Hemen ikusten da, gehienek etzekitela zer dan ere. Erdia baino gehiago etzekien. Eta asko baldin bazekiten ere, bakarrik uneko bostaren inguruk erabiltzen du halako sistema. Eta bi urratxetako egiaztapena gehienek ez dute ezagutzen. Edo eta hala adierazi dute, gaur egun banka online erabiltzen duen edo nork bi urratxetako egiaztapenak erabili behar du. Erabatekoa edo bestekoa, kaso batzuetan, hiru urratxetakoa ere. Orduan, bakarrikola horren berri zeukan eguneko 40-ak. Eta bukatzeko, txosten orokorra IKT Etaziren blogean argitaratua dago, eta bertan, bai ikasleen, bai irakasleen emaitzak ikus daitezke. Hemen, adoskagu bi baliabide, interesgarrik izan daitezkenak, gelan lantzeko pasaitza seguruen erabilpena, bata da aurkezpena, eta bestetik osik eskaintzen ditu honi buruzko baliabide ugari.